nire, osea, urte askotan, nintzen ez da enteatzen afinazioetaz, baina, bueno, geroz da landugu daukazunen belarria, geroz da gehiago kontuatzen zea, eta gogorra da. Kontuatzen zanen gero gogorra bihurtzea zeana. Orduan, ni pixkat afinazioarekin baina izela pixkat tikis-mikis. Nire ikasle asko da, este pesau, tío, siempre está diciendo que afine, baina uste oso garrantzitsua dela. Bai gitaristan zat, eta, bueno, instrumentu guztintzat, vale? Hoi, adibidez, izezkok, behaiek afinatek. Ole. Iepa, hoixe, zuri txirriatu ingoizu, bai, txirriatu iteitut esente. Eta hoi, gero gehien bat, zupentsatu talde hortan gaudela jotzen, bateria, helikoia, dala, ezea instrumentu hola, bai, handia dana. Gero daukau, bueno, ni, gitarra, gero tromboia, saxo alto, saxo tenor, klarinete eta hotxa. Eta, karo, haizezko instrumentuk, ez da gitarra bezala edo piano bezala tekla sakatu eta sonatu iteula, ja. Nahi esan, putzi maute, eta putziteakon gainea afinatu inbar da, baita, bale? Osa, bai daukazula bokillakin margen pixkat, bale? Baina, segun nola enbokadurata nola jartzezun, afinatuta sonatuko, edo ez, orduan, adibidez, haizezko instrumentua jotzea alde hortatikan zailagoa da. Ze afinatu jakin batzu realmente afinatuta zauden, o afinatzen jakin batzu, ez? Eta hortan nik uste, adibidez diksi banden, lana handia indela, ez? Hasieratik honea konparatuta, guain afinazioa asko zobea da, eta ia denak sonatzeu enpaketatuko, ez? Ez da donanen afinatuta, asko pasatzea txarangatan, eta hola, claro, hainbeste jende, eta gaina aparte, da festa giroa, eta bar, ez zaude hor, guazen ondo itea da, perfecto itea, ez? Eta hori notatzea askotan txarangatan, entzutea hor desafinazio hundik, ez? Eta hori da, pixkat afinazioaren mundua.